Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ez dut gogoan lehen musua, lehen da biziko bularra. Ez dut gogoan bizirauteko, bertatik edan beharra. Naiz eta aztu amak lehenengo, eginiko irrifarra. Ziur naiz hortik datorkidala, bertsotarako indarra. Naiz eta aztu amak lehenengo, eginiko irrifarra. Ziur naiz hortik datorkidala, bertsotarako indarra. Kaixo, Estitxu Fernández. Kaixo, Maria. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Ezaguna zara telebistan, baina esaiguzu zuk zeuk nola esango zenuke, nola aurkeztuko zenuke zure burua? Ufa. Bastakit, ze hori zaila da, ez? Norberak bere burua definitzea, eta gainera iruditzen zait etengabeko aldaketan gaudela, ez? Ni behintzat nire burua horrela ikusten dut, ez? 42 urte eginen ditut aurten, eta etengabeko garapen bat ikusten dut, ez? Orduan erraten aldizut orain zegoeratan nagoen, ez? Eta seguruenik termino emozionaletan errango nizuke, ez? Erranen nizuke nor naizen, ez? Nola sentitzen naizen delako behar bada zer naizen, ez? Baina hain da aldakorra, ez? Orduan, bai, orain igual modu batera sentitzen naiz, baina ez dakit ez dena da garapen baten, ari bat, ez? Eta bidea egin behar da, ez? Orduan, ez dakit nor naiz. Identidadea unitz ditut. Bat agitz nabarmena, eta bereziki noski azkeneko urte hauetan nire alaba jaio delako ama izatea da, ez? Hori nire identidade handi bat da. Emakumea naiz ere bai, horrek ere definitzen hau, generoak. Langilea ere bai, badut hor, gainera orain azkeneko urtetan amatasunera eta zaintzara horren bertze eman dudanez, horren bertze eman dudanez, eta nire identitate hori horren bertze garatu dudanez, badut gogua berriz ere bertze identitate horiek langilearena edo profesionalarena edo pasioz bizi dudan lanarena berriz ere gehiago berreskuratzeko, ez? Orduan, banaiz ama, banaiz emakumea, banaiz gustatzen zaidan hortan lan egiteko gogoa duen pertsona bat, banaiz bikotekidea, hori ere niretzat garrantzitsua da, uste dut horrek ere definitzen nahuela, ez? Alaba naiz, zorionez nire gurasoak ere bizi dire, orduan, ez? Alaba naiz eta gustatzen zait alaba izatea, ez? Ama eta aitaren alaba. Banaiz laguna, ez? Lagunak ere importanteak diren niretzat. Ez dakit, eta gero dauden ere zaletasun haunitz, ez? Natura, azkeneko urtetan bereziki natura, hondartza, mendia ikaragarri gustatzen zait. Mendiaz gozatzea, eta gero mendian dudan bertze fazeta bat edo da bertan deskargatzea ere, ez? Kirola egitea mendian, bueno. Itzen dugu zaletasunez, eta oazen pixkanaka. Bai, uste dut horrek denak definitzen nagoela, baina euskalo. Oazen hasieratik. Non sortua zara eta nongo sentitzen zara? Lesakan sortua naiz eta lesakarra sentitzen naiz. Bai, halaxe sentitzen naiz. Eta txikitako garai horiek nola oroitzen dituzu? Oroitzen dut, oroitzen naiz herri txiki batian bizi nintzela askatasun handiakin. Oroitzen naiz nola ibiltzen ginen aratonatean ume guztiak, ez? Oroitzen naiz ikastolaz, oroitzen naiz nire gurasoen borrokaz, ikastola itzinera ateratzeko, guk nola bizi genuen ikastola, nola bizi genuen euskara, horretaz denaz oroitzen naiz lagunak, nola elkar zaintzen genuen batzutan, bertze batzuetan ze istiluak izaten genituen, ze gogorra den batzuetan umea izatea, ez?
Ze haurtzaroa solasten garenean beti solasten gara kolore arroxak tartean direla, ez? Eta beti dulzifikatzen dugu, gozatzen dugu, eta nik uste dut haurtzaroak baduela ere sufrimendutik, ez? Eta oroitzen naiz momentu gogorrak ere pasa izan ditudala. Oroitzen naiz nire gurasoek zenbateko maitasuna eman didaten, eta batzutan asmatu dut eta bertze batzutan ez, denok bezala ez da, baina hor egon direla beti, ez? Eta hori haunitz eskertzen diet, nik haunitz miresten ditut nire gurasoak, haunitz matxe eta haunitz miresten ditut, ez? Ama hori, ez? Kasuaretan beti zen ama, ez? Aitza lanera joaten zena zen, eta ama zen garaiaietan etxean gelitzen zena, ez? Edo etxean etxeko lan hori egite zuena, eta umeak zaintzaren ardura hori, lan hori, ez? Naiz eta ez den remuneratua lan handi hori egite zuena, ez? Baina, kasu hortan ama zelako, baina esan nahi dut, bat egoten zen gurekin, eta hori nik zenbat eskertu dudan, ez? Egotea hor, eta etxera bazkaltzera iban, eta ikastolatik beraan gure zai hartzeko. Eta gero atxa ere gurekin futbolean aritzen nintzela, eta bersotan da hartu, eta kotxearekin eraman onara, atxarekin oroitzen naiz ondartzan, zenbat salto bere bizkar gainetik. Orduan gauza horiek denak, ez? Eta gero, momentu gogorrak ere bai, ez? Lagunekin desadostasunak, edo gauza bat kostatu eta egin nahi eta ezin, ez ausartu, gauza honiz daude, horrez, atazkak. Haurtzaroak ditu bere gora bera handiak, baina nik oroitzapen guztiak hor ditut, eta orain etortzen zaizkidanak onak dira, oroitzapen onak. Oroitzapen asko, esan duzu txikitan ja bertxotan hasi zinela. Familian bazegoen ohiturarik edo? Nola izan zen hori? Nik uste dut familian badagola hor gen bat. Nire amak bazituen lengusuak, bersoak idazten zituztenak, bersoak jartzen zituztenak. Lengusu bat David Ameriketara joan zen, Artzai, han hil zen, eta arek jartzen zituen bersoak, ez? Badaude bersoak, berak jarriak. Eta nire atxaren partetik ere, nire atxaren atxona, berak ezautu zuna, nire atxa Saiburu baserrian jaiotakoa da, Errenterian dagoen baserri bada, bertan jaiotakoa da gure atxa, eta bertakoa zen Saiburu bersolaria. Eta Saiburu zen txirritaren lengusua. Argazki mitiko bat, ez da? Txirrita eta bertze gizonezko bat, bera bezalakoa, moneta handiakin, ator beltzakin biek, toki haunitzetan ikusten da argazki hori, bat txirrita da eta bertzea da nire birraitxona, Saiburu. Orduan, ni Lujanbio, naiz? Fernandez Maritxalar Lujanbio, hortik datorkit. Txirrita eta Saiburuk Lujanbio zuten abizena biek. Orduan nik uste dut familietik badatorrela, hor badagola zerbait, ez? Bertze belaunaldatetik iristen dena, ez? Eta nire gurasuek bazuten zaletasuna, bai. Baina, ikusten duzu hor belaunaldi batzuk salto eginda etorri dela nire gana, ez? Baina bai, ni txikitatik gustatu izan zait, eta aukera izan genuen, txikitatik bersotan aritzeko, bersoak gozatzeko, berso ez gozatzeko, eta hartu nuen gurdi hori. Manolo Arozenarekin egon ginen, eta Bortzirietako bertso eskola hitz egin zuen. Zure izena ere tartean azaldu zen, esan baitzuen, egon zela belaunaldi oso ona, eta nolako garaiak izan ziren horiek? Garai onak izan ziren horiek. Bai, Arantzan hasi ginen, Arantzara joaten ginen, hortzirala iluntzetan, horitzen ez nik full entrenamentua izaten un lehenago, tortzen nintzen lasterka beratik, guain dikan, akaso fulleko botakin galtzakin dena loituta eta kotxean hartu honitzetan Manolorekin, nire atxarekin ere bai bertzea honitzetan, gero gu umea ginen, eta norbaitek eraman behar gintuen Arantzara, eta kotxean sartu eta Arantzara, eta zenbat bidaia inditun gure etxak. Eta ilusio handia, ez? Manolok erran izanen du belaunaldi berezi bat zegoela hor, baina hor zegoen beraien partetik ere ondoko ilusioa, ez? Nafarroko bersogintza galtzea hartzegoen, hor belaunaldi haunitzek ez zuten bersotan egin, eta bersotara hurbildu ere gutxi, ez? Bazeuden bersolari zarrak, edadetuagia, Bitxor Elizagoien hor gaztenetakoa, ez? Eta ondotek Bitxor eta Manolo hasi zirenean pixka bat dena bultzatzen, haur batzuk apuntatu ginen, hasi ginen, berso eskola hasi berri horietan, eta hor hartu zuen berriz ere Nafarroko bersogintzak indar pixka bat auspotu zen, ez? Orduan hor beraiek egindako lana izugarria izan zen, eta guk egin genuen ilusio horren gurdi hortara goitu, eta disfrutatu, gozatu bersoarekin, hitzen jolasarekin, doinuekin, berso eskola desberdinak, gazteen arteko harremanak, hor niretzat polita izan zen hori.
Amatasunaren eta aitatasunaren bidean kontzientzia paratzea gure umeari eta gure buruari egin diezaiokegun oparirik ederrena da. Ama izan nahi dut edo aita izan nahi dut erran genuen behin, edo aitzinerago erranen dugu agian, baina nahi izatea bezain garrantzitsua da prozesuaz jabetzea. Hau da, gure erditzearen jabe liburuaren hasiera, Estitxu Fernandezek begikoen duen proiektua. Baina iritsi zen egun bat, gaztea zinen, baina bertsoak ustea erabaki zenuen, zergatik hori? Bai, honitzetan egin diot nire buruari galdera hori, 25 urte guztot izanen ditula. Eta nik uste dut, heldutasunarekin zerikusia duela, ez? Niri gaiak egite zitzaizkidan pixka bat handi, ez? Batzutan errate ziguten berso saioetan eta jartzen diren gaiekin eta ez? Exigentzia handia dagoela irutzi zait niri. Behar da oraingo gazteak ni orduan nintzen baino helduagoak izanen dira, baina nik uste dut nire garapen hortan lehen aipatu dizudan ibilbide hortan garapen hortan heldutasun intelektuala eta kulturala eta emozionala eta egin behar den bide bat dela, ez? Eta 25 urtekin ez dakit niri gai batzuk hori xelen erran dizudan, ez? Haundi egiten zitzaizkidan. Gero ere ni nire buruari zenbat eskatzen nion, ez? Nik uste dut haunitz eskatzen nioela orduan, ez? Perfekzioaren historia hau landu dut nire bizitzan, eta orain ja pixkat listoia jautsi dut, ez? Baina igual garai hartan haunitz eskatzen nion nire buruari, eta nik nahi nuen kantatu nire irudikoz agitz ongi. Eta nire agitz ongi hori zegoen agitz altu, ez da ez nintzen iristen. Orduan horrela kantatu baino, kantatzen nuen bezala kantatu baino, nahiago izan nuen ez kantatu, ez? Ez dakit, bietatik egonen da, ez? Batetik, irutze zitzai dela, haunitz eskatzen zitzaiola gazteari orduan gai horiekin eta, ez? Ikuspegi desberdin horiek kontutan hartzea eta bertzetik nire pertzepzioa, ez? Nahi nuela agitzongi egin bersotan, ez? Eta, bueno, ez nintzela konformatzen nire mailarekin eta, ez? Hor borroka hori nik uste dut bizitza nuela hor, ez? Eta behar da horrek ere pentsatu izan dut neska izatearekin zerikusia izanen duela, ez? Nik uste dut horrez eraman dudan zama bat izan dela hori, ez? Denei gustatu beharra, lana ongi egin beharra, demostratu beharra, eta hori nire kasuan zama bat izan dela kasu batzutan, ez beti, baina kasu batzutan, orduan, bueno, bersogintza utzi nuen, bapatean kantatzeari utzi nion, baina, bueno, bersoa beti izan dut hurbil eta, bueno, bertze modu batera bizi dut orain. Eta 2000 urtean, telebistan hasteko aukera, aurkezle bezala, nola sortu zen hori? Bai, bueno, lehenago hasi nintzen telebistan, ez ETB-en, baina Txipitxapa telebistan nik uste dut lehenago 2000 urtea, baina lehenago izan nintzela 98a edo lehenago, igual, hor barna. Martxan hasi zen orduan Txipitxapa telebista gure eskualdean, eta Xabier Arkizia zebilen hor bertze batzuekin batera hori martxan jarri nahian. Eta, bueno, proposamen bat egin zidan, behartzuela norbait, berriak eta aurkezteko, eta bersotatik elkarrez hautzen genuen, bera ere berso eskolan ibilitakoa da. Eta ikastolatik bai, nire belaunaldikoa da, nire klasekoa, eskolakoa, biak txiki-txikitatik ezagunak, auzokideak, eta, bueno, garrate zidan jendean txinean nuen eskarmentuarekin, batzitzai dela kostatuko kamara hurrian jartzea, ez? Gauza batek bertzeak harri zuen, ez? Txipitxapan hasi eta bersotan ere aritzen nintzen, ez? ETB-ko norbaitek ikusiko ninduen, eta bertatik bertaran kolaboratzen hasi nintzen bi astetik behin, Iñaki Bera etxerekin, gero handik casting bat egiteko aukera bantziaten, Sorgin Elaratzan hartu ninduten, eta hola ez, gauza bat bertzearekin lotzen hasi nintzen, eta nik ordurako ja psikologia karrera gina nuen, psikologo bezala ari nintzen lanean, minbiziaren aurkako elkartean, baina telebistan ere hasi nintzen, eta holaxe sortu zen aukera. Eta gustora zenuen? Bai, gustora aritu nintzen telebistan, gustora aritu naiz, urte pilua daramazke telebistan lanean, eta gustatzen zait. Horren inguruan ere haunitza hausnartu dut, ez? Nire bokazioa nik uste dut psikologia dela, ez? Eta bokazioz ikasi nuen karrera hori, eta guain ere horren inguruan hainbat formazio egiten nabil azkeneko urtetan, eta matasunaren inguruan bereziki eta bar, ezta? Gustatzen zait hori. Eta orduan, hauniztan pentsatu dut, ez? Zergatik aritu naizen komunikabideetan lanean, ez? Zergatik gustatzen zaidan hori ere, ze gustatzen zait, ez? Eta nik uste dut gehiago dela komunikazioagatik beragatik, ez? Harremanengatik, ez? Pertsonekin dituzun harremanak, nola komunikatu, nola heldu bertzearen gana, nola bertzea ongi sentiarazi,
entzuna sentiarazi. Bueno, nik uste dut hortik doala gehiago nire interesa, eta ez horren bertze informatzeagatik edo informazio alerazteagatik, gehiago gizarremanak eta aldaketa, baita ere iraultzea, informazioa, baina informazioaren ikuspegia gehiago gauzak aldatu eta iraultzeko ahalmena duen informazio horretatik, ez horren ertxikilotua normara, sistemara, baizik eta gauzak harremanak berak, nik uste psikologia ere horretako da, aldaketarako laguntza bat da, estankatuta zauden hortan, normatiboa den hortan, automatikoa den hori aldatu eta bertze bide berriak esploratzea, eta nik ere komunikazioa hortik ikusten dut gehiago, edo gizarremanak, edo aldaketarako bide bat, hori da gehien interesatzen zaidana. Sorginen laratzean, gizarremanak lantzeko modu bitxia zeneukaten, ez da? Nahiko bihurriak bazinaten, zu sexuaz ere hitz egiten zenuen. Ondo pasatzen zenuten hori grabatzen? Gitzongi, Sorginen laratzea izan zen eretzat esperientzia bat bereziki hori lagunena edo harremanena, ez? Programak uste dut, eman ziola ETB bati, bertze gauzak egiteko aukera bazegoela sinistaraztea, bederen, ez? Ez genuela zergatik egin behar betikoa, ez? Gauza batzuk ongi eginak egonen ziren, bertze batzuk ez horren bertze, asmatu zaren genuen gauza batzuetan, bertze batzuetan, ez? Baina ireki zuen bide berri bat eta, sinistaraztea, bai, egitzitekela bertze zerbait euskaraz ere, ez? Euskaraz egin daitekela dena. Nik uste dut hori erakutsi zuela, ez? Eta niretzat personalki izan zen mundu berri bat, jende berri bat, harreman berriak, euskaraz lan egiteko aukera ere bai, ez dakit, niretzat egundokoa izan zen. Bai, agitzongi pasatzen genuen, uste dut hori ikusten zela pantailan, ez? Gauza batzuk erosago egiten dituen bertze batzuk baino, hori nire zuzendariek eta gidoilariek eta ederkidak izaten genituen gatazkatxo batzuk, eta nik, nire nortasuna ere badut, eta defendatzen nuen nirea, uste nuena, baina gaztean nintzen, agitz gaztea, ez? Hor ere ikusten dut nire hori, ez? Garapen bat egon dela ordutik anonara, ez? Nik hogeita gutxi urte nituen. Eta hortikan bereziki berreskuratzen edo reskatatzen dudana da hori. Egin nituela laguna handiak, pasatu nuela egitzongi, gozatu nuela unitz, ikasi nuela unitz ere bai. Eta hori da hartzen dudana hortik, ez? Gero baita gatazka horiek eta gustatzen ez zitzaidana, eta hori ere nola kudeatu nuen, batzutan ez nuen asmatu, bertze batzutan hobeto asmatu nuen, baina hor ere nire aletxo ere jarri nuela, ez? Ez nintzen izan persona bat, dena onartzen zuena ere, hor hasi nintzen pixka bat, ikusten zerbait, zerrez nondik jo, niretzat interesgarria izan zen, esperientzia guzia bezala, aberasgarria. Saio desberdinetan ikusi zaitugu telebistan, baina azken aldian, ez bueltatzeko gogoz zaude, ez, proiekturik baduzu? Azkeneko 4 urtetan telebistatik kanpo nago, bai, handut berez lananik, eta bueltatuko naiz, pentsatzen dut. Baina orain, bertze bide batean nago, ez, orduan ikusi behar, ez, baina bai, pentsatzen dut, badut gogoa berriz ere, lehen errandizudan identitate hori, ez, profesioari dedikatzekoa eta gustatzen zaidana egitekoa gogoa badut, ez. Orduan, ikusiko dugu nola uztartzen ditudan, ez, bizi personala eta lanarena eta egin behar dira hor malabarismo batzuk, baina bai badut gogoa berriz ere hasteko bai. Egin duzun beste proiektu bat oso pertsonala uste izan dela, zure liburua, konta iguzu pixkatxo bat, zeren inguruan? Erditzearen inguruko liburua da, eta apasionatzen hauen gaia da, erditzearena, amatasunarena, oroar, gurasotasunarena. Psikologia perinatal horretan formatu naiz azkenengo urteetan, hortan du diarria begira da desentekoa. Eta horregin nahi izan nuena, izan zen euskaraz idatzi liburu bat erditzeari buruz, ez? Ez dagolako, ez? Egin nuen alde batetik emakumeari hitza eman, uste dut hori falta zaigula unitz haurdunaldian erditzean eta erditze ondorenean. Badakigu unitz medikuek zer erraten duten, ez? Kultura maskulino mediko horrek erraten duena, ze mediku emakumea unitz dago azken urteetan, baina kultura medikoa maskulinoa da, agitz, eta
hori badakigu ez, haurdunaldiaren inguruan erraten digutena, erditzearen inguruan egiten dutena, eta erditu ondotik ere bai, baina egiz gutxi entzun zaio emakumeari. Eta nik liburu horrekin egin nahi nuen horixe ez, emakumeari galdetu eta berak erran dezala zer den beretzako erditze bat ez. Eta bertzetik nahi nuen gustatzen zait esperientzia personala bai, baina gustatzen zait bertze aldetik evidentzia zientifikoa ere jartzea ez. Uste dut importantea dela, ze azkeneko urtetan haunitz ikertu da, erditzearen inguruan, emakumearen psikologiaren inguruan, sexualitatearen inguruan, amatasunaren inguruan, eta uste dut importantea dela erratea hori ere, ez? Zein diren datuak hemen bertzenaz edozinek erraten du edozein gauza, profesional bakoitzak esan psikologiakoak, medikuntzakoak, edozer gauza eta denak ez du balio, uste dut, ez? Orduan, definitu dezagun marko teoriko bat, eta gero horrek defenda ditzala emakume guztiak noski, ez? Baina emakumea ere pixka bat izan dezala orientazio bat behar baldin badu, ez? Behar baldin badu, ze gizarte honetan uste dut behar dugula batzutan agitz galduak gabiltzalako, ez? Orduan hori egin nahi izan nuen, eta saiatu nintzen bai emakumei hitz ematen, evidentzia zientifikoa biltzen, eta bertan orduan informazioa dago, ez? Informazioa uniz dago zer den erditzea. Eta bai, niretzat proiektu kutxuna da, urte honitzen manituen hortan, gainera ziren idea bat nuen, gero bertze zerbait eta mokatu zuen izaten, ez? Azkenean mokatu zuen izaten pixka bat, hori ez, erditze fisiologikoaren onurak zabaldu behar direla, edatu behar dela, ezagutarazi behar dela hori ez, baina emakumeak askatasuna behar duela informatuta egonik berak beretzat onena dena uste duen hori erabakitzeko ez. Orduan emakumea, uste dut oroar emakumeoi falta zaigula ahalduntzea, falta zaigula evidentzia hori ezagutzea eta gero norberak bere burua ezagututa erabakitzea, benetan nik nola nahi dudan erditu, nolako ama izan nahi dudan, nola nahi dudan ezin ere umea, eta askatasun osoz erabakitzea hori ez. Baina era berean falta zaio instituzio medikoari ahalduntze prozesu hori ere baimentzea, laguntzea, eta bi aldei falta zaio ez. Guri bai, ahalduntzea, baina horretarako horregon behar du instituzio mediko batek pixka bat haurdunaldiaren, erditzearen eta erditze ondoaren kontrola emakumeari emanen diona. Ze ohituta gaude, profesionalerengan uzten dena, eurek hartu dute gure gorputzaren kontrola erabateko, emakumearen sexualitatea uste dut guztiz kontrolatuta dagola sistema medikoaren aldetik, izan gure lehenengo harreman sexualetan ja pilula derrigorrezko bezala sartze zaigu, oraintxe berriki atera da ikerketa bat erraten duena pilulak depresioarekin ertxiki lotuta daudela, probabilitatea handiagoa dugula pilula hartzen dugun emakume bat depresioa izateko. Hortik abiatuta menopausiaren inguruan dago medikalizazioa, dudarik gabe erditzean dagoen medikalizazioa, haurdunaldian bertan dagoen teknologia guztia, ez dakit zenbaterainoko mesedea egiten dion hori haurdun dagoen emakumeari horrek. Orduan, pixka bat hortik, horrera hausnarketa feminista bat eranen nuke behar dugula. Gontxe berriki irakurtzen nuen ez dakit non, zertzen, baina ez, emakumeak pairatzen dituen biolentziaren artean hainbat zerrendatzen zituzten, ez, gizonezkoaren violentzia, tratu txarrak, izan lanean jasaten duen jazarpena, hainbat zeuden, ez? Eta ez nuen irakurri inondik inora violentzia obstetrikoa, ez? Eta iruditzen zait arrongarbia, ez? Arrongarbia, nik azken urtetan iruditzen zait emakumearen kontrako dagoen jazarpenik, violentziarik, gainera sutilenetako bat, ze, klaro, emakumea doa etxera bere umearekin, eta teorian mediku horiek saiatu dira ume hori salbatzen eta emakume hori salbatzen. Orduan hor, emakumeak erratea ni violentatua sentitu naiz, jazartua sentitu naiz, ez naute ongi tratatu, ez da tratu ona izan. Haunitzko zatzen zaio emakume hori erratea. Eta gainera, ia inork ez dio sinisten, ez? Eta hor irakurtzen nuen hortan, ari ziren horri buruz, ez? Nik sinesten dizut. Zuk eraten baldin baduzu violentzia izan dela nik sinesten dizut. Eta nik uste dut, erditu diren emakumei hori dela erran behar diaguna, nik sinesten dizut. Ez zaituzte ongi tratatu, eta zuk dakizu ongi tratatua izan zaren edo ez. Eta igual dio umearekin etxera, zoazen da ume hori ongi, ez dio igual noski nahi duguna dela ume hori ongi egotea eta norbera ongi egotea etxera joateko, baina ongi egotea ez da bakarrik batzutan sano egotea termino medikuetan.
Batzutan goaz etxera egundoko tristurarekin edo episiotomia izugarri batekin, gero kostatzen zaiguna ikaragarri hortik ateratzen, eta hori ere erranen behar da, ez? Eta uste dut, violentzia struktural bat dagoela. Dudarik gabe, hainbat profesionalen jarrera aldatzen ari da, emagin eta ginekologo zoragarriak daude, baina sistema bezala hartuta ospitala eta sistema medikoa, hor dago oinarrian violentzia bat edo patriarkatua edo nahi dugun bezala deitu, baina bai dago emakumearen gaineko kontrol bat, gure bizitza sexuala kontrolatzeko sistema bat. Eta ni pixkat oain azkeneko bolada honetan hori salatzearen liburu idatzi nuenean lasaixe egon, baina orain nago berriz ere nahiko piztuta, eta bai noski emakumeok egin behar dugu alduntze prozesu bat, baina era berean instituzio hori salatu behar dugu, edo hor dagoen kultura hori, naiz ari profesionalei buruz, ari naiz erraten azpitik ia modu inkontzientean dagoen violentzia hori ere salatu behar dela, eta lehen erraten izuna, bertze violentzia guziak salatzen ditugu, baina hau, iruditzen zait, badagoela horrelako, ematen du, eskatzen ari zarenean erditze fisiologiko bat, edo errespetuz tratatu izatea, ari zarela emakumea behartzen, derrigortzen modu konkretu batera erditzera, erditze naturala deitzen dena, edo hasiera mota bat, edo batzuk nazten dute iruditzen zaie hori eskatzen duzunean, ari zarela eskatzen emakumea berriz ere etxera bueltatzea, eta umeak zaintzea, eta ez naiz horri buruzari. Uste dut, justu kontrakoa dela, emakumeak askatasunez erabaki dezala zer nahi duen, baina ongi tratatua izan behar du. Ongi tratatua, erabakitzen duela, ongi tratatua, eta berak du boterea, berak erabaki behar du, partekatu behar dute erantzunkizuna profesionalak eta emakumeak bilena da erditzean, Orduan, bain nago pixkat aktibatuta violentzia obstetrikoak badu izena, definituta dago, existitzen da, eta ez diogu beldurrik izan behar hitz hori erabiltzeari, Orduan, hor nago. Ondo uler dezagun zer den erabaki kontzientea hartzea. Demagun emakume batek esaten duela berak, baina kontzienteki erabaki duela, epidurala nahi duela. Agian ez da horren erditze naturala, fisiologikoa. Zuk zer iritzi duzu? Dudarik gabe, nik gainera uste dut gauden garaian gaudela ere, Gaude sistema honetan, teknologia honekin guztiarekin, teknologiari diogun miresmen honetan bizi garela, emakumeak ere bere historia partikularra du, bere motxila partikularra du, bere jaiotza partikularra du, bere amara eta aitak eman dioten hasiera mota bat. Orduan, emakumea kontziente baldin bada zer den erabakitzen duena, eta epidurala eskatzen baldin badu, eta gainera dugun sistema eta dugun erditze mota. Ze momentutan eskatzen du epidurala ere, batzutan, ze gertatu da epidurala eskatu arte, ze esku hartze egon dira erditze hortan gero epidurala eskatzeko, ez da? Libre da, Nik bai gustatuko litzaidakena da emakumea kontziente izatea zer den epidurala, ze hemen 10 jartzen du epidurala, 10 hori kuestionatu beharko genuke, eman beharko genioke, kontzientzia apur bai jarri beharko genioke horri, ze orain dela 200 urte, pixkat urruti joan da, baina 200 urtera arte, emakume bakar batek, milioika emakumeen artean bakar batek ere ez zuen erabili epidurala. Eta orain 10-9 erabiltzen dute. Pentsatu nahi dut, hori ez dela emakumea, ez dakit oraingo emakumeak ahulagoak edo ez dakit zer garelako. Hor noski egonen da gure historia partikularra, baina hor dago erabilpen mediko bat zerbaitena, nahiko evidentea iruditzen zait. Orain dela 200 urte arte ez erabiltzea botikarik eta teknologiarik, eta orain denek behar dugu teknologia, denek behar dugu botika. Ikuste dut ez. Orduan, informazio apur bat behar dugu zer den erditzea, eta zer den erditzea ez horren bertzea ikuspegi mediko horretatik. 10 zentimetrora iristen zarenean, bukatzen da dilatazioa, horrazten da bigarren zatia. Nik uste dut behar duguna dela emakumeari hitza eman. Eta emakumeari galetzen diozunean, erditze fisiologikoak izan dituzten emakumeei galetzen diozunean zer den erditzea, bera emozioi buruz jolasten da. Hasieran sentitu nintzen horrela, gero sentitu nintzen bertze horrela, gero kontzientzia egoera eraldatu bat izan nuen, denboraren pertzepzioa, ukimenaren pertzepzioa, usaimenaren pertzepzioa erabat aldatu zitzaidan. Eta hori entzuten dugunean, akaso ez diogu horren bertze beldurrik izanen hori tokatzen zaigunean. Baina, klaro, hor sartzeko, kontzientzia egoera eraldatu hortan, erditze hortan sartzeko,
baliabide batzuk egon behar dire, egoera konkretu bat egon behar da, ezin duzu eduki emagina edo ginekoloko aldiro sartzen atia irekitzen, edo jendea begira, edo, bueno, konplexua da erditzea, konplexua da. Erditzea da bereziki historia neurohormonal bat, hormonek agintzen duten ekintza fisiologiko bat sexual bat da. Ez, orduan, orgasmoarekin pixkat alderatzen alduguna, ez, orduan, hor sartzeko, egoera hortan sartzeko ahalduntze bat, eta emakumeak jakin behar du, informatu behar du eta gai izan behar da, baina behar da ere laguntza hospitalario mediko bat egokia, ez. Orduan, erabaki dezala nahi duna, emakumeak behar duena eskatu behar du, behar duena. Hausnartu beharko genuke, hausnarketa kolektibo bat behar da honen inguruan, ez. Epiduralaren erabilera masiboaren inguruan, tresnen erabilera izugarriaren inguruan, zesaria kopuruen inguruan, ospitaletako baldintzen inguruan, profesional zenbaiten edo sistemaren denboraren kudeaketaren inguruan, atentzio individualizatuaren inguruan, nik uste dut behar dela lehen errandu dana. Sistema mediko honen kultura maskulino hori pixkat zalantzan jarri eta boterea emakumeare eman pixkat gehiago, ez. Eta ezagutzen aldezu emakumerik zure liburu eta gero ama izan dana? Bai, bat baino gehiago. Ez dakizu ze ilusio egiten didan, etortzen zaizkidanean, emakumeak kaletik eta ikusten hautenean, eta izu ez ditzu zure liburu irakurri nuen, eta ez dakizu nola lagundu zidan erditzeari begira, edo deixente etorri zaizkit, deixente. Eta ikaragarria da, eta horrek ez du nahi erditze fisiologikoa izan duenik, baina beraientzat bertze emakumeen bizipenak irakurtzea eta erditze desberdinak irakurtzea eta lagungarria izan zaiela, ez, eta horrekin agitz konten nago. Badut feedbacka tarteka eta gustatzen zait. Eta zuk zure erditzea nola bizi zenuen? Gure erditzea berezia izan zen, ze arrisku altuko erditze bat zen, eta bueno, kontrola handia egon zen gure erditzean, ez? Eskuartze handia gure zen fisiologikoa izan, nire erditzea. Baina, bueno, ni nahiko irikita joan etzen, ustut importantea dela, ez? Idealizatu gabe erditze batera joatea, ez? Eta, bueno, nik esperientzia polita bezala dut burutan, ez? Agitze unkigarria izan zen, eta gure umea jaio zen momentuan, eta begira da hori, eta begi irekiekin, eta barra, ez? Eta erditzean bertan ere baize konektatuta nengoen nire alabarekin, ez? Ikaragarri. Baina, uste dut hor nire erditzean ere, bueno, abusu medikoren bat egon zela, bai, ala uste dut, ez, momentu batean, informazioa ematerako momentuan, eta nik ala bizitu nuen, eta nik ala bizitu baldin badut, hala da, niretzat, ez. Orduan, uste dut badagoela, errotik, noski, karo, arrisku altuko erditze bat denean, kontrola biderkatuta dago bider mila, ez. Eta horrean eurek ere euren beldurrak dituzte, profesionalek ere eureken beldurra dituzte, baina hori onartu behar dute, ez? Beldurra dute, zaraia eskiaterako den beldurra, baina, bueno, lehen errandizuena, erantzunkizuna partekatzen baldin bada, eurek ere relajatzen dire, ez da zure erantzunkizuna nire umea ongi ateratzea. Emakumea naiz, berama naiz, eta bion artean, eta horrela, nik uste dut profesionala ere horra honitz relajatzen aldela, ez? Uste baldin badu bere ardura dela, bera dela jainkoa, eta bere nire umea, bere, ez? Kreazio bat direla, orduan berak ere, haunitz ez gehiago esku hartuko du, ez? Baina konfiatzen badu emakumearengan eta emakumeak profesionalarengan, haunitz ez ere erraxago doa dena, ez? Niretzat esperientzia gitzona izan zen, dudarik ez, nire alabaia jo zen, ez? Baina uste dut hor, egon zela gehiagizko kontrol bat, euren partetik, eta, bueno, nik nire kexa ere idatzi dut, eta, bueno, nire bidea egin dut zauriak sanatzeko, osatzeko ere bai, ez? Orduan, bueno, hortxe. Eta orain zure alaba handitzen doala, pentsatu aldezu beste libururik idaztea, gian amatasunari buruz, hezkuntzari buruz? Badut ideia bat burutan ez dut deus ere egin horren inguruan, baina badut burutan, bai, hasieran egonetzen gehiago pentsatzen bai hasieraren inguruan, lehenengo hilabeteak, baina orain berriz ere errandizut agitz aktibatua nagoela erditzearen inguruan. Eta berriz horrara bueltatu naiz, eta violentzia obstetrikoaren inguruan zenbait ideia baditut buruan solte, baina nahi nuke horren inguruan idatzi, ez. Hemen lehenengo liburu honetan emakumei emanien hitza,
eta emakumeok dugun alduntzeko behar hori azpimarratu nuen bereziki, baina iruditzen zait idatzi beharko litzatekeela hori ez, sistemaren xulo horieri buruz ez, sistemak dituen zulo horiei buruz. Baina, ez dakit eginen dudan nozbait edo ez, baina orain hori dut burutan. Gustora nukela zerbait ere violentzia obstetrikoaren inguruan, zerbait feminista, zerbait, feminista, dena da feminista ez, nondi begiratzen den, baina bai zerbait salatzen pixka bat ez, sistemaren zirrikitu horiek, baina, ez dakit, igual ez da inoiz ere egia bihurtuko hori, proiektu hori. Umeak behar batzuk ditu, garai bakoitzean behar jakin batzuk, dagoeneko ezagunak dira, eta premia horiek asetzeak bizi osasuntsu bat garatzeko oinarria emanen diote ume horri. Hortaz, behar horiek zein diren jakitea eta guregan duten eragina ezagutzea ezinbestekoa zaigu. Ama eta aita bihurtzearen prozesu horren parte da erditzea ere, umea sortu aitzineko eta ondoko bidea lotzen dituen momentua. Pixkatxo bat azkar, hitz bakarrean zure zaletasunak ezagutu nahi ditugu. Esaiguzu, zure denbora librean zer duzu gustoko? Ai, denbora librea. Mendia gustatzen zaita honetz, mendira joatea. Eta lagunekin bueltatxo bat emateko, non? Lagunekin edozein tokia da ona. Bai, zait inporta kafe bat hartu lesakan, edo zein ustatutan, edo etxean, guain azkeneko boladan lagunen etxetan, eta azkeneko urteotan elkartetan eta elkartzen gara, eta gustatzen zait goxotasun hori. Hiria edo herria? Bakoitzak ditu bere alde onak eta bere alde txarrak, ez? Gustatzen zaidana da edukitzea aukera batak dituen alde honez gozatzeko eta bertzeak dituen alde honez gozatzeko, ez? Ni gustura bizi naiz Donostian, aitortzen dut herri txiki bat bezala dela ere bai, Hondartzatik bertan bizi garela, Gladiseneatik bertan Uliara jotzen dugula maiz, baina Donostia da, eta Lesakarara ibaten gara honitz, ez? Donostian bizi gara, baina ordun ezin dut aukeratu. Gauza bakoitzak ditu bere alde onak eta bere alde txarrak. Eta aukeratu aldezakezu Hondartza edo mendia? Hondartza azkeneko urteotan ere Hondartzaz ikaragarri gozatzen ari naiz nire alabarekin. Kontxa abuztuan jasangaitza da, baina urteko bertze sasoietan inor ez da ibiltzen. Hondartzan bakarrik egotea, ia bakarrik egote hori erogarria da, itsasoaren soinu hori. Egia da ni lehorrekoa naiz, mendikoa naiz, eta behar bada gehiago konektatzen dut mendiarekin. Liburu, gogoko dezun liburu bat? Aspaldi ez dut literatura irakurtzen. Dena liburu teknikoak dire azkeneko urtetan, baina justuna ordunaldian desente irakurri nituen, twistekin geritu zitzaidan nolako oroitzapen ikaragarri on bat. Nola idatzia dagoen liburu hori, zer rax eramaten zaituen, Arkaitzkanok, adibidez horixe. Eta filme bat? Pelikulak ikuste ditut honitz, eta ze zaila den bat aukeratzea, ez? Oaintxe ikusi nahi dudana Handia da, ikusten dudan, lehen bailen, eta etortzen ari zaitu oaintxe El secreto de sus ojos, baina, ez dakit zergatik, ze milaka ditut burutan, ez? Ez dakit. Telesailik ikusten duzu? Azkenengo denboraldia nire bikotekideak eta nik etxean ikusi dugu La Casa de Papel, edo? Itziar Ituño da protagonista, polizia burua da bera, eta gustora ikusi dugu, eta guztu oaintxe hasi behar dela bigarren denboraldia, eta desiatzen gaude, berriz ikusteko. Eta musika talde bat? Musika taldea zein eranen izuke. Gustatzen zait erabakitzea hori. Ni naiz kantautore zalea, honitz, orduan ez dakit Ruper erraten aldizut, guain lurrekin Mikel Laboa aritzen ari gara honitz, alabarekin, ez dakit, bai, behar bada horrela, ez, musika lasaia orain, lasaixiagoa edo, baina dentik ertzainak da nire talde favorituetako bat, gustukoenetako bat, bueno. Ze leku du euskerak zure bizitzan? Ni euskaraz bizi naiz. Ez du toki bat. Nik uste zentralitatea dula.
euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi gara etxean, nahi joaten naizen mandatuak eta erosketak eta egitera joaten naizen nire dendak aukeratu ditudanak euskaldunak dira. Javi Baserritarra eta Ainoa eta Koruko eta Belardendakoak eta, bueno, ez dakit, euskaldunak dire. Arakinare bai, orduan nik aukeratu dudan ingurua euskalduna da. Lagunak euskalduna ditut, gurasoak ere bai, familian euskaraz egiten dugu. Bai, orain, momentu honetan, zentralitatea erdigunean dago euskara. Gizartarekin konprometitu behar gara? Bai, ez dakiz ez entzutan galetzen diazun, baina bai, nik uste dut konpromiso bat lehen erran dizut, ez? Nik gauzak aldatu nahi ditut. Nire inguruan, nire aletxoa jarriz, nik nire alabarekin nola egin, maitasunetik egiten dut, biztan da, baina kontzientzia ere jartzen dut. Nahi dudelako beretzako onena eta bertze harreman mota batzuk, baina ikusten ditudan zenbait harreman ez zaizkit gustatzen, eta orduan bai nik aldatu nahi dut, jendartea aldatu nahi dut sistema, eta eragin egin behar da, aldena, bakoitzak bere neurrian, eta egia da, lehen gazteago nintzenean ikusten dituela borroka kolektiboak indargune bezala, eta orain uste dut behar direla, baina garrantzia handia ematen diot borroka individualari, eta bakoitzak jartzen duen ale txiki horri, ez? Etxetik egin dezakegun horri, ez? Orduan bai aldatu behar da hau, eta bakoitzak jarri behar du alduena. Eta bukatzeko, Estitxu Fernandez Iruietxetan. Ufa. Ez dizut erran Iruitz, nola ikusi zuzen bat solastena izen, nola erran dizkizut nik pa Iruitz. Estitxu Fernandez Maritxalar. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.